gazteriaren sektore oso handi batek, oso presente ukidu duela, betidanik, gartzela hor dagoela, ez? Gartzela hor dagoela, tareago, gartzelean aurkitzen duzunean zure burua, ez dela sorpresa. Militante guztian gogoratzen, oza, daukadan sentsazioa da, ez, pixkat, ba hori ez, badagola, ba hori ez, antolatzen den gazteriaren kontrako mamu bat hor gainean. Bukere oso presen genuen, oso gazteratikan, inkluso, ari nahi zitze egiten, ba, amaik ama urte genituenetikan, ba, bueno, ba, betukia edo etorkizuna hori izan zitekela, ez, hau ditxarrez erginetan, sektore hondi bateko. Aukera hori zabal-zabalik edukizan duela, eta zer txarrez zabalik edukizan jarraitzen duela. Erratia jarri ez, eta gure esan nire izena gertu zenean, ba hori ez kriston surrealista bezala, ez? Ustutxera iristeakoan, ez eta presente edukitan ez eta oso kondutzitu hau nire nagaitu dezakezun, ba hori, zartada hori ez izun inorkentzen, ez? Gartzela zakizun topiko guztiak eta gehiago, ez? Gure herriko historiare gartzela idatzi da, eta gata guztiz gartzela oso zagutxi dakizki. Zakizu zela funtzionatzen duen ezer, inorkentzizu zela saltzen, sentitzen zara, ez? Han bakarrik alduta, eta ezagizu zer egin behar duzun, zer ez duzun egin behar. Egun guztiak berdin izaten ari gintzen da gartzela, eta nik uste presoak egin behar duen ari gina dela, errutina hori austean. Igual espetxea ze azpimarratuko konuken zerbait da, zelan saiatzen diren kontrolatzen zure bizitzako kontu guztiak. Bera gizartera zehaz eta horrekin izponto soezitze egiten da, maen gartzelan ari ez, zin hori guztiekin pertsona egiten duten da, ez gaitu, ez gaitu bihurtzen zaitu edo zertarako. Zer gauz egin behar duzula, behar duzula, azkenean paso barzen instituzioaren neurri guzti horietatikan, eta asko dira kontrolpeko neurriak, baina kontrolpeko neurriak azkenean, ba ez gaitu egiten zaitu, ez? Zera gai, eus egiteko zure kauzez. Gartzela berez demora da, gartzela demora bat ezartzen du, ezartzen dizuzuri, ezartzen dira gainontzeko presoi, eta, uste den esan dudan bezala, gakoa dagoela, ezarri nahi duen denbora hori ez gainentzea norberak dauzkan denbora pertsonal bi. Gartzela ezintasuna da ere bai, gertatzen dira mila gauza, bizitzak aldera jarretzen duz, barruan zerbet, ezin duzu ezer egin ez, ezintasun horrek sortzen dizkizu hamaika egun txar. Gartzela kalbidetzen dizuna dela azkenean ezagutza ez, ezagutza pertsonala, gartelikan, bueno, hor asko bakarrik aurkitzen zera eta goera ordura arte bizi ez dituzun zenbait egoren aurrean aurkitzen zure burua eta horrek azkenean egiten du zure buruaren jabe, zure buruaren ezagutzaren jabe egitea ez. Eta bestetik, hartzelan bizi den beste realitate hori ez eta nez eta zertzela ezagutzen ditugun, bertan parte zeran arte ezagutzen ez duzun ez eta prezisamente da kolektiboa, oso politikoan kolektiboaren goera eta bizitena ez. Politikaren ere. Jarri dut gurean edo. Bai, jarri dut gurean edo.